Kaixo, entzule maiteok, zer modu zaudete? Ongi etorriak hau podcastera, hezkidetza eta askatasuna uhinetan zabaltzeko podcasta. Ongi etorri guztioi hau podcastera. Gu Amaia Katxalin Irantzu Oiane eta Nora gara, Burlatako BHI askatasunako lehenengo batxilergoko ikasleak. Eta gaurko saioan presio estetikoari buruz arituko gara. Presio estetikoa gaur bolo-bolo dagoen gaia da. Presio estetikoa hedabideen sare sozialean eta eguneroko iruzkinen bidez ageri da. Lortzeko zaila diren, baina idealizatutako estandarretan arreta jarriz edatzen diren ideiak dira. Kontzeptu hau entzuten zer datorkizue burura? Niri sare sozialetan erakusten digutenagatik sentitzen dugun presioa datorkit burura. Askotan errealitatetik urrun dauden gorputzak ikusten eta idealizatzen ditugu. Interneten horrelakoak ikusiko ez bagenitu, ez lukete guregan horrenbesteko presiorik eragingo. Nik gai hau entzutean elikadura nahasmenduetan pentsatzen dut. Irantzuk esan duenaren arira, errealitatetik urrun dauden gorputzetara hurbiltzarekin tematuz gero halako nahasteak sor lirateke. Niri kritikek eragiten dizkiguten fobiak dira burura etortzen zaizkidanak. Horien ondorioak ebakuntza estetikoak nerabetan izan daitezke, eta hau asko aztoratzen hauen gai bat da. Izan ere, estereotipoain markatuak egonez balira, asko errazagoa gertatuko zitzaigukeen gizarte honetan haztea. Niri genero rolak etortzen zaizkit burura, komunikabideek, sare sozialek inposatzen dituzten kanonak, sexuaren arabera jarraitu beharrekoak. Ez da duzu uste neskei eragiten diguten presioa mutilei eragindakoa baino handiagoa dela? Zer gertatuko litzaiguke rolak aldatuko balira? Bai, ITEako espezialistek egindako ikerketen arabera elikaduran nahasmendua jasaten duten 90% emakumeak dira. Berriz, gainontzeko 10% gizonak. Beraz, zoritzarrez, presioa neskengan nabarmenagoa dela ondorioztatuta dago. Baina, elikadura nahasmendu bat zer da zehazki? Askotan entzuna dugulako, baina ziur askok ezakitera zer den. Gorputz autoirudiaren alterazioa edo distortsioari egiten dio referentzia. Eta pisua igotzeko beldur handia eta gorputz irudi baten bidez zenbait balio bereganatzeko beldurra da. Gaztea irratiko TCA eta dietak podcastean Maite Etxeberria nutrizionistak esan zuen bezala, gizarteak inposatutako kanonak betetzen saiatzen gara, eta hauek ez baditugu betetzen gaizki sentitzen gara. Eta kanon horiek betetzen ez baldin baditugu, erroa sentitzen dugu. Nire ikuspuntutik honek muturreko egoerak bizitzera eramaten gaitu. Kanonak behin baino gehiagotan aipatu ditugu, baina zein dira inposatzen dizkigutenak? Neskengan, sabelalde laua, bular handiak. Bai, bular handia, baina ez handiegia. Ipurdi handia, baina zelulitis gabekoa. Gerri estua eta gorputza hilerik gabekoa. Laburbilduz, Barbie bat bezalakoak izatea inposatzen digute, baina realitatean nola lor daiteke horrelako fisikoa? Hau lortzea ez liteke gure helburua izan beharko. Tamalez, jende asko kirolarekin obsesionatuta dago. Horrela, nahi duen gorputza lortuko duela uste duelako. Gainera, gorputz normatibak osasunarekin lotzen ditugu. Portaera hauek kontrako eragina daukate. Kirola egiten dugunean osasuntsu egoteko eta gure burua ongi ikusteko da, baina kirola obsesiboki egiteak osasun arazo larriak ekar diezazkiguke. Dudarik gabe, argala den norbaiten osasuna ona dela pentsatzea ideia okerra da. Baina lodia egotea osasuntsua izan daiteke. Behar bada, faktore batek baino gehiagok eragiten du pertsona baten itxuran. Esaterako, genetika, metabolismoa eta bar, guztiengan ez dira berdinak. Lodiak diren pertsonek ez dute zertan osasun arazorik izan. Ideia hori lodifoboa da. Zer esan nahi duzu lodifoboarekin? Lodifobia norberaren edo besteen loditasunari gutxiespena da. Nik horri buruzko film bat ikusi nuen, El Diablo viste a la moda izenekoa. Zeri buruzkoa zen pelikula? Pelikula honetan ikusten da modaren industriak soilik baliagarritzat hartzen dituztela gorputz normatiboak. Hala nola gorputz argalak eta gorputz lodiak baztertzen eta gutxiesten dituzte. Egunerokoan ez dugu honetan pentsatzen, baina dendetan saltzen dituzten arropa neurriak maiz oso txikiak dira, eta zerbait handiagoa izatekotan nekez aurkitzen da. Moto honetako filmei esker gizarteak kontzientzia hartzen du. Ez baita egunerokoan mamitzen den gai bat, ezin da alde batera utzi, horrelako egoerak jasan behar dituen jendea dagoelako. Ez hori bakarrik, oso altua edo oso basua den norbaitek ere luzeera egokiko galtzak aurkitzea zaila du. Nire adibidez, dendetako galtza gehienak motz geratzen zaizkit.
Baina ezinezkoa da dauden fisiko ezberdin guztientzako arropa sortzea. Egia da ezinezkoa dela hori. Hala ere, agian 32-42 tarteko neurriak soilik egon beharrean, zehozer inklusiboagoa egitea ziteken. Bestalde, dendetan genero rolak oso nabarmenak dira. Aurrekoan zaran egon nintzen eta nesken atalean kamiseta guztiak arrosa eta purpurinaz jositakoak ziren. Mutilen arropa asko zilunagoa zen ordea. Bistan da horrek hetero arauak inposatzen digula. Neskak oso femininoak izan behar dugu eta mutilak gustatu behar zaizkigu. Eta berdin mutilen kasuan. Maskulinoak izan behar dute eta neskak baino indartsuago edo oldarkorrago izan behar dute. Edozein modutan, hetero arauak zein lehen aipatutako ideia guztiek gure egunerokotasunean guztioi eragiten digute. Oro bat, horrelako egonen aurrean ez genuke itxuarena egin beharko eta ekin beharko genioke. Gaur egun mugimendu asko daude horrelako egorei aurre egiteko, eta guztiok parte har dezakegu. Eta aukera paregabea da gizartea bezala aurreatzeko. Beraz, badakizue, ez zaudete edo gaude bakarrik. Honekin podcastaren amaierara heldu gara. Mila esker entzuteagatik espero dugu gustatu izana. Hau izan da guztia eta hurrengora arte. Agur!